Urterik onenak, nire denporan izen dirinak horretxe dire. Neue hasi nintzenetik eta untxere jubile bat. Oinak undaneko, ama osturtin, ardirik erua bera. Ardizarri pesaldik saldu. Lehen ardizarrak, mataderure, zorrozan neuen, ordu mataderute. Da horrezen maioriz saltzen ebanik, hogei bakotxin edo gota marre dolan ardizarrak. Neunekoen kamioneta bat eta neuke eruten itun dolan. Baina gero bizi-bizuen, astine, iline baten, azpekin etxezan eferizi, oin behingo da, baina ordun. Da, ara, ardirik onenak egiten duzen, da, kilo egun pesta. Da ba, iroi kilo eukenak, 6.000 pesta. Da, iro tamarrekupe, inoz eruten itun, da ba, 6.000 pesta, ardizarrak, balizetuan, ordun. Da ba, gaur ardizarrak ez da balizo 1.000 pesta. Ustot, gaur egun Marruko saldera eta saltzen dira batzuk? Marruko, honeri, baltzari saltzen izitzeu, baina oin hori galazo izkue. Honek, saniadekuk eta mataderure erun bien duzela etxinil barik, da mataderuri bizkaien ez dau, Gipuzkoaraino kumbida, da ba esan gendun, nik beste batea sozio egiten noan, esan gendun nahu eselek, ardizarrak eruten mataderu eta gero honeri zertzeko zer, bijan gaztabizu egudan, eta ba, itxigintzen da, oin ardizarrap, ba honentzako txorizentzako eta honek, basagorriakuk etorten die eta hilten dien txorizentzako eta horre erute juen unbetxera, eta ba, kitzu. Saintzat eta. Bai, hori ze. Oin ez da, hasi que pentsau, zelako kambizue bizimoduk, egin jaben, zelako kambizue.